Latxa Ardie da, nik uste dut, Euskal Herriko ezaugarrietako bat. Gainea guk hartzantza barrutik bizi deunontzako Latxa Ardie da mimatuta daukagun animali bat. Nik uste dut urte askon hartzaiek marketingik gutxi induela. Eta induela ganaderi asko, ganaduk ondo zaindu. Zeratik, eantzako ganadu zaintzea zan lehenengo gauza. Ganadu oain etortzen die eta esaten dio, bienestar animal, ez daki zer, baki zer. Hori hartzaiek betiti egin do. Hartzai ona izan danak, animali maite izan ditun. Nere amona, oain dela 100 urte, ordizia zaldik injutezan azokara, eamate zituen oliaskok edo arrautzak edo sagarrak, eta ekartze zuen etxeako bakailaoa edo olako zerbait. Hori kilometro zero dala uste dut nik ez, hori betikoa da hemen. Txapelketara ematen dien gaztak aldien onenak izaten die. Ordizikok zer dauken? Hainbeste jende juten da hartuta dauke izena. Hartzaieken ikuste dut gaztaik onena ordizia ematen deula, ez? Eta kompetentzia gu oso ondo ematen geha hartzaiek, danakin. Gu danakin eta irabazten dona zoriontzen deu danok eta asko pozten geha. Benetan hartzaiek harreman ona daukeu. Gu hor gabiltzenak behintzat ez daukeu inongo arazoi. Kompetentzi oso sanoa dala. Atzenen norbeak eiten don gazta ondo saltzea eta aldamenekoke ona itea. Beti aldeun gaztaik onena ematen dugu. Bakizu, ona irtengo dola, irabazten dona ona izango dela, ona oso ona izango dela. Horri irabaztea sekulako gorea da. Eta 3 seme eta bat etzeon etxeako. Eneko terapia okupazionale ikasi zon. Beak esan zonen, nik prueba inberdet. Baina gaztagintza eneko oso ondo da. Buru eneko!